Abenduaren 20an hortu bat jarri zuten Foru Jauregiaren aurrean, gizartetik baztertuta edo baztertzeko arriskuan dauden pertsonentzako enplegua sortu eta hiri inguruneko bizi kalitatea hobetzen duen nekazaritza ekologikoko proiektu bat ezagutzera emateko. Bioeskola BBK deritzon ekimenean, gure inguru hurbileko nekazaritza ekologikoko produktuak ekoitzi eta merkaturatzen dira. Zuzenean pasatzen dira ekoizlearen eskuetatik kontsumitzailearen eskuetara. Proiektuaren helburua da, gizartetik baztertuta edo baztertzeko arriskuan dauden pertsonak gizarteratu eta laneratzea, banakako ibilbideen bitartez eta pertsona bakoitzaren enplegagarritasun mailari egokitutako moduan. Ekintza honen sustatzaileak Emaus Bilbao, BBKaren gizarte ekintza eta Bizkaiko Zientzia eta Teknologia Parkea dira. Sozialki eta ingurumenarekiko jasangarria den jarduera berritzaile horren bidez, prestakuntza eta gaikuntza eskaintzen dira. Horrela bada, Bizkaiko Foru Aldundiaren laguntza duen ekimenean parte hartzen dutenek, lanerako aukerak bilatu ahal izango dituzte lehen sektorean, janari ekologikoen ekoizpena handituko dute eta Bizkaiko lehen sektorea indartu egingo da.